Aste honetan, Eusko Legebiltzarrean onetsi egin da Aiaraldea suspertzeko ponentziaren diktamena. Ponentzia EH Bilduren ekimenez sortu zen pasaden legealdian. Ikusten genituelako Aiaraldeko datu sozioekonomikoak kezkagarriak zirela. Langabezi tasak EAEko tasak baino 4 puntu altuagoak ziren eta gaur egun dauden datuak ez dira hobeak izango pandemiarekin, krisi energetikoarekin eta abar. Beraz, inoiz baino zentzu gehiago dauka suspertze plan bat egitea Aiaraldean. EH Bilduk alde bozkatu du berak proposatutako, guk proposatutako zenbait ideia barne hartu direlako diktamenean. Azpimarratzeko ekarpen kuantitatiboak lortu dugu inbertsioak izatea 5 milioi gehiago hasieran aurreikusten zirenak baino, eta kualitatiboak azpimarratuko genuke industriarena. Eta uste dugu abandonatutako eraikinak eta lurzoruak berreskuratzeaz gain, baita ere martxan dauden industriei lagundu egin behar zaiela, eta horretarako 10 milioi euro bideratuko dira. Bestalde azpimarratzeko da EH Bilduren ekimenez baita ere Nerbioiko parke lineala zabalduko dela, osatu eta zabalduko dela bai iparrera bai hegoaldera, eta tren geltokien eta herriguneen arteko lotura, hirigintza lotura hobetuko dela bai irisgarritasunari dagokionez, bai segurtasunari dagokionez. Eta esatea baita ere lehen sektorean lortu degula gutxienez aztertzea Laudioko hiltegiaren berraktibazioa eta bi proiekturen bideragarritasuna aztertuko da, bai hiltegi txiki batena eta baita ere eskualde mailako sukalde zentral sistema batena. Honekin bukatuta dago Aiaraldeko suspertzea? Ez da pentsatu ere. Orain egin beharko dira bi plan, talka plan bat begirada laburrarekin edo berehala aktibatzeko asmoz, eta beste bat, plan estrategiko bat, hemendik 3 urtera begira. EH Bildutik oso gainean egongo gara bi plan horien idazketan, eta gure helburua noski da gero ondoren plan horiek egikaritzen direnean inbertitzen den euro publiko bakoitza benetan erabilia izan dadila Aiaraldea sozioekonomikoki suspertzeko.